Jose Rafatxado, Pasai San Pedro, antzerki irakasle, zuzendari eta aktorea. Magisteritza ikasketak egin eta hezkuntza arautuan irakasle aritu bazen ere, Pasaiako antzerki tailerrean ikasi ondoren, berala ikusi zuen barruan zeramana antzerkia zela, eta horretan murgildu zen. Aktore lanetan arlo ezberdinetan aritu da. Zineman, Aupa Etxebeste edo Ilargiaren sekretua filmetan. Telebistan, Goenkaleko Isaias gaiztoa ezur mamituz, Martin, Brinkola, Baia semanitan paper txikiak eginaz, eta Bibaisi. Zingil Izangara konpainiaren Andolin zer egin. Topo konpainiaren zerbitzaria. Monsieur Klebs eta Gozali, Lurrazpiko kaioak edo gabiota subterraneas. Tantiakaren La mano del emigrante ikuskizunean. Eta Xepeta konpainiarekin berak sorturiko Errefuxa edota Modesto kapitaina ipuin kontaketa. Eta azken urteetan, Euskal Herriko txoko ezberdinetara daraman Tomasen abenturak ekin dabil. Guzti honez gain, Zurriola Antzerki Eskolan 20 urte baino gehiago daramatza bertako antzerki eskolako irakasle eta zuzendari. Aurretik, koordinatzaile ere izan zelarik. Talde amaterrekin ia urtero ikuskizun berria sortzen du, eta guztira, 150 ikuskizun baino gehiago sortu ditu, amateur eta ikasle txikiagoekin. Egu berriak hementxe ditugu, eta Tomasen abenturakekin buru belarri arituko da alde batetik bestera. Donostiako Olentzeroren ikuskizuna ere bere gain hartu duelarik. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Jose Rafatxado. Arratsaldeon. Arratsaldeon, ongi etorri, bai. Bueno, Jose Ramen galdera gehienak oienak egingo ditu. Nik aurrenekoa egin ohi dut eta ez da oso galdera mamitsua, ala bai. Tarte honek kafe utxe izena du bigarren kafean, eta gure galdera da, ea kafea gustoko duzuen, ala ez. Ez asko. Nahiago betea. Zerrendara ba, azken aldian oso kafezaleak tokatzen ari ziren. Baina, ondo dago. Ez dago arazarik. Bueno, aipatu dugu Tomasen abenturakekin urte mordoa daramazu, funtzionatzen duen ikuskizunak egiten dituzue. Zer da zure ustez Tomasen abenturakek eskaintzen duena? Zergatik funtzionatzen du hain ongi? Nik esango nuke, oso garbi degula ikuslegoa divertitu egin behar dela. Orduan, azken urtetan modan dagoen didaktismo horretatik urruntzen gehala, eta helburu konkretu horrekin divertitzea jendeak ondo pasa behar duela. Asmo horretatik asko mugitu gabe, beste gauza batzuk ere bai jorratzen ditugula, baina orokorrean nik uste jendea oso alai eta posikateatzen dela gure emanalditik. Eta ez gaina txikiak bakarri, nik uste dut hori ere badela zerbait ematen dezuna, ez? Helduei iristen zaie. Nik uste benetan gure lana oso familiarra dela. Bai, azken urtetan ere bai horrelako etiketa bat bihurtu da, baina zaila da, umeentzako lan bat sortzea, eta gurasoak hain ongi pasatzea. Eta bukatzen degunean egiten hori aitortzen dute. Eta ze esan nahi du? Mikroa ondo dago? Ze esan nahi du zuretzat Tomasek zure bizitzan? Zer da zuretzako Tomasek? Niretzat Tomasek eman didana da bizi lan egiteko forma bat oso alaia, oso ondo pasatzen dugu. Eta aktuatzea guretzat lana da, baina zerrare bai. Eta ikerrek esaten duen bezala, ikerrek gure entzolosako ikerrek esaten duen bezala, eta azken bolada honetan beste batzuk entzun ditudan bezala, paiazoa garenak
gara lehen da bizi paiasoak. Eta gero aktoreak. Eta oso importantea da, eta beste antzisteko beste modu bada. Zuzena, gardena, zintzoa, eta gainera, irribarrak eta sortzea, bueno, da, nik uste gure mundu, ikuskizuneko mundu honetan gauzari politen. Bate antzerkia dela, zure pasio hori, eta noizbait honako hau esan duzu. Telebistak lapurtu egin digu antzerkia. Lehen antzokitan egiten zena, orain telebistan egiten da. Ez dakit hori pentsatzen jarraitzen duzun? Ufa! Baina bai, badago gauza bat, lehen antzerkia zegoenean bakarrik, antzerkia zen. Eta telebistak egia zen, eta lehen, ez orain azken modan dauden super serie hauek ja hasi direla filmak egiten. Bai? Baizik eta lehen garai bateko serioiek niretzat ja antzerkia zien, ez? Eta nik horrekin errebindikatu nahi nun, orduan lapurtu baziguten espazio hori antzerkiak beste gauza bat eskaini behar zuela. Zerbait bereziago. Zen eta hori ja ikusten genuen telebistan. Lehen egiten zian antzerkiak, ja telebistan ikusten genitun, serioietan eta orduan zerbait zuzenago, reinventatu behar genula. Nik uste garaia hartan hori esan nahi nula, eta berdina pentsatzen. Bai, orain ere, reinventartu egin beharko litzateke antzerkia, edo zer egin beharko luke euskal antzerki gintzak? Ufa, a ber. Nik orain euskal antzerkia ikusten dut bi multzo handitan, horrela. Bueno, inor mindu gabe, eta txairik egin gabe. Eta gaina lankidea ditut, eta estimatzen dudan jendea ditut bi aldetan edo bi talde horietan eta inguruan. Baina uste dut badagola talde tradizional batzuk, tradizionalak deitzen dut aspalditik daudelako, egiten dutena tradizioa da. Baina aspalditik daudenak eta horiek kriston profesionaltasuna aurkitu dute eta kriston lanak oraindik osatzen dituzte, baina badago mugimendu berri bat, nik esango nula abestiak esan duen bezala iparraldetik, haizea datorrela iparraldetik, nik uste eta haize fresko bat hasi dela etortzen azken urteotan antzerkira iparraldetik. Horrekin esan nahi dut, Lipus, Le Petit Teatro de Pen, Déjà Vu, eta horren inguruan, Oier Guillan, eta Mansai Gaztainaga, eta hortik etorri dela mugimendu berri bat niri gehiago interesatzen zaidana. Baina, beste talde horiek, eta hor sartuko nituzke, kriston trajektoria duten taldeak, Jantxaga, bere profesionaltasunekin, egiten dituzten lanekin, Txantxaka, Baiben, Ika, Borobil, guzti horiek, eta jarretzen dituzte gauzak egiten, baina niretzat, eta horrela hitz, hau txikiarekin, niretzat interesgarriago da beste mugimendu berri hori. Badaukagu zuretzat galdera bat, estudiontatik kanpo datorrena, astero egiten dugu, azken gonbidatuak bidaltzen dio horrengo gonbidatuari galdera. Baina jakinik nori izango duen, galdera horren erantzuna emango duena, beraz zuri, datorren astera bidean, oianak eskatuko dizu, datorren, hau urtarri arte ez daukagu ostegunik, egia da, orain egutegiak uzten digula ostegunik gabe. Urtarrilerako oianak eskatuko dizu. Baina zuri, bidali dizu gure joan den asteko gonbidatuak. Entzun. Kaixo, arratsaldeon, Andoni Mutiloa naiz, eta Joserra, galdera bat daukat zuretzako. Begira, bizitzako arlo askotan bezala, arte eszenikoetan,
bereziki iruditzen zaite ilusioa mantentzea ezinbestekoa dela, ezta? Bai, antzerkigintzak badituelako beste alde batzuk ez direnak agian hain distiratsuak, ezta? Edo hain errazak bizirauteko. Orduan, galdera hauxe da, zuk zertan aurkitzen duzu horren beste urteren ondoren ilusioa gaur egun, zure lanean, eta ilusio hori mantentzeko sekreturik balduzu? A ber, gero usteet, eta aipatu dezu ere bai. Nik antzerkian bi arima ditut, bihar. Sorre antzerki eskolan jorratzen duguna, eta bestean ni sortzaile bezala. Zurriola ikastolan egiten dugun hain importantea da, ikusiz bakarrik ikasleek ze gogo jartzen duten, eta gogo gogo baino gehiago ni batzutan pentsatu izan dut ezagitagian. Ni pentsatu izan dut antzerkia maitasun keinu badala. Osea, maitasunik gabe antzerkirik. Agian potoloak horrela, Baina, netan, sinistret. Antzerkia da maitasuna, antzerkia da eman eskuzabal izan, konpartitu. Nik uste dut oinarri horiek gabe ezin dela sortu. Eta sortzen dana, ez baditu oinarri horiek, ez dela inona. Agian zartzen ari nahi ezakit nun, baina bai, orduan nik agian esango nuke beste gauza, ni lehen da bizi maite mintzen naiz nire ikasletaz eta gero antzerkia egiten de beraiekin. Bai, zer eta beraiekin konpartitu proiektu bat eta joan eta ados egon proiektu horrekin eta joan elikatzen eta bukaeran eta gero hori oso garbi daukat nik Zurriolan niretzat importantena da nire ikasleak eta beraiek gustora egotea eta beraiek zerbait gehiago ikastea. Eta gero hortik sortzen ditugun gauzak erakusten dugunean bestei gustatzen bazaie, oso ondo. Baina ez dugu bilatzen emaitzak. Bilatzen dugu beraien evoluzioan antzerkia izatea tresna bat oso importantea. Besterik ez. Orduan, sekretua honek galdetzen zuenean, irakasle bezala ibiltzen izenean, nire ikasleek ematen didate. Nire ikasleek motibatzen haute. Nire ikasleek erakusten didate dena. Benetan, nik uste dakidan guztia nire ikasleek erakutsi didatela. Bai, zer eta ezke beraiek ematen didate, dena. Eta naiz eta oso txikiak izan, ez egizute ze gogoa jartzen dituzten, ze gogoarekin etortzen dian, espresatzen dutenean, nola espresatzen dute ze gardentasunarekin, osea, inongo trabari gabe, eta hori oso gauza handia da. Eta gero handiekin, beraiek ikusten dutenean, zerbait berria lortzen nahi gehala, beraiek evoluzionaitzen nahi diala, erronka berri bat jartzen dugunean eta bizirik atatzen gaunean hori ze suposatzen duen guztiontzat, horrek ematen dit impulsori jarraitzeko eta gogotxo goteko. Eta gero sortzaile bezala, nik uste dut behin mundu honetan sartzen basea eta profesionetaz maitin mintzen basea, berez daukazu gauza bat. Berezkoa da inkietude bat izatea eta esatea eta sortzen badet hau eta aparte batzuk horrela gea ez gara gauza askorekin konformatzen, orduan nahi ditugu erronka berriak eta sartu rollo espektakulo berrietan eta gauza ezberdinak eta ikusi konfort
toki horretatik mugitzea ez. Hau entzuten badute unkitu ingo dia ikasle. Ba, Ze polita. bai. Baiz eta berai ezin dietu arpegira ez. Bai. Aipatu dugu ez Urriola Antzerki Eskola urteak daramatzan ikuste ere erreferente izaten antzerki eskolen munduan eta aipatu duzu segurazki zein den hainbeste urtetan horreoteko sekretua. Ta zuk esan duzu lehen ere, Ikerrek esan bezala ez, paiazo zarela aktore aurretik eta txikiekin ere klauna eta ez hain txikiekin ere landu duzu. Zer da klaunak eskaintzen duena? Ufa, klauna izan zen, ni hasi nizanean klauna ikasten, niretzat izan jaultza aktore. Nik uste dut aktore baten formakuntzan, mimoa, klauna, eta gero normalean beste interpretazioa, beste eskoletan ikasten dana, bakoitza bere arlotik, metodoa edo, bai? Baina klauna eta mimoa niretzat oso oinarrizkoa dira. Eta klaunak ematen diona nire ikaslei da azteko kriston desinibizioa. Bueno, dena ere, beste guztiak ere, baina klauna oso askartzen du, oso iraultzaia da. Osea, sudur baten atzetik, askatasun hori, ez? Sentitzea, hori oso denbora, ematen dizun bultzada, hain denbora gutxitan, nik uste dut beste metodoek ez dute egiten. Dia mantxoagoak, batzuk dia asko psikologikoagoak, eta horrela. Baina klauna da askatasuna. Klauna da zuzeala. Eta zuzeala gainera libre. Osea, mugari gabe. Eta hori taula baten gainean hori sentitzea, da gauzari ederrena. Eta ez dezu beldurrik. Ez eta zintzuazea, ez eta klauna oso gardena da. Egiten ditun gauza guztiak ikusi egiten dira. Eta egia esan, nago zoarroz eta nik aurretik inoiz ez nuen entzun posible zala klauna aurrekin lantzea. Eta zin izanean, gaina banitun beste batzuk inguruan esan ez bainean. Nola ingo ezu klauna aurrekin zeta? Aurrak ja berez inozentea dira, ez? Horla kontradizio horiekin. Eta hasi nintzenean, ezakizute, ze gauza izan zen eretzat. Zen eta aur bati sudur bat jartzea, eta 5 minututan egiten ditun gauzak, txikitan esaten zuten bezala, txontxongioen atzetik batzuk azten direla hitz egiten, normalean ikasgeleran ez dutela hitz egiten eta horrela, eta txontxongien atzean, nola, mozorro horren atzean, kapaz dira espresatzeko, sentitzeko, klauna da berdina. Eta klaunak ematen dizu askatasuna. Eta orduan, guk txikiekin ikusi ditugun iraultza horiek, eske ikusi behar dira, ezin dira kontatu. Behin norbait pasatzen badagelatik eta geratu eta azten badira nire ikasleek, edo zin ariketa ez, eta ni gaine gero gurasoen aurrean egiten diegunean gauza kapaz naiz bati esatea, idazu Txano Gorritxoren historia kontatu didazu rusos. Eta ez dakizu gauzak egiten dituzten, ez dakizu espresibidadeak eta horrela. Orduan, horretaz oso harren nago. Ni eta Zurriolan egin duguna klaunaren inguruan, eta gero hortik nola beste eskoletan eta ere bai bide horretatik jorratu dute, eta benetan emaitzak dira kristonak. Ari gara hemen klauna antzerkia, baina telebistatik ere pasazara, urtetan goenkalen Isaiasen panpera antzesten. Baina, hori istripu bat izan zen. Kontatu. Hori, esatet istripu bat, egia da, lehenago zidator, oso luzea da, baina nik egin nun... Oserra, denbora daukagu, Bai. Lasai egon. Baina, hau kontatzeko... Saio, behar du niretzat. Begira, antzerki bat egoela egiten Bilbon, egin nun casting bat, eta zuzendari bat
zuzendari fama batek, egin zidan, pelikula horren papera nerea zala. Baina ez ditut aipatuko, ze jendearekin egin behar nun pelikula, nik orduan ditun, 25 urte da, eta niretzat izan zen, joan izan ere herrira, atera nun txampaina lagun guztiei, egingo de pelikula bat, ezakizute honekin, ez esango, eta los ematen di. Eta gauza da, zuzendari horrek ez zidala gehiago deitu. Benetan, baina hori egia da. Ai, ama. Eta orduan, niretzat izan zen, kriston flasaz, eta claro, de repente ematen dizute kriston ilusioa. Orduan nia mundu honekin, telebista, sinema mundu honekin, egin nun, nik hauekin ez eta zer jakin naiz, eta horrela ez. Orduan, gero, ikaten nahi nitzala klanekoa, eta superondo funtzionatzen, eta horrela, ditu zidaten goen kaletik. Eta zain ez. Eta ez nuen ezer jakin nahi, ez nuen berri horti pasa nahi, kristo ilusioak. Claro. Eta eskert mesedez, eta joateko gutxinez probatera, eta joan itzan, proba egitea, baina niongo, diala gero kastinarik onena, joaten dia presiorik gabe, eta markatzen zaizkizu gauzarik naturalenak, eta ze ondo tipo, presiorik gabe. Eta, bukatu zanean, froga eta esan zidaten, bale, papera zurea eta zen un, bai. Ikusiko deu. Endauzuen gainatu. Eta, gara hartan asko bidaretzen genuen, eta goratzen ez joan ginela, baina bilaterako biendanera edo horrela, udan. Eta aurretik ez zidaten deitu, noski, pentsatzen nuen bezala. Eta bueltatu nintzanean, orduan garai hartan ez zeuden mobilik eta horrela. Eta batzuk genitun etxian disketeak erantzun gailu automatiko. Mezu hauteko. Zu jakingo dizu, ez ondo, ez? Mezuak. Horretan asko jakingo dizu. Total, disketea beteta zegoen. Beteta. Eta Josarra nun zaude, Josarra mesedez, Josarra, benetan. Eta iritsi nintzen, hau du, serioa da. Tota joan nitzak horrengo unean Miramonera, eta esan oso grazioso. Zen zidaten, ze papera neukan, nik ezin nuen sinistu. Zer eta, nik neurtzen ditut bat 60, ez? Nera hotxa ez da oso sakona, gaiztoarena, jarri zizkidaten bizeme alabani baino altuago bat. Eta, karo, Eta izango zea maltzurra. Bai, ez que ezin nuen sinistu. Nik uste eta hauek nastu egin dirala. Eta izan zen oso parregarria. Eta gero, organizatu nizan, bakarrik Maria Luisarekin eta Garmendiarekin 3 bakarrik egitun 4 eguna astean. Osa, testo guztiak ikasi behar, nire pertsonaia oraindik osatu gabe, eta zinitzen oso gai. Nik esaten nilakunei, aste bete eta botako naute. Eta gero zanun, abrila bete bat egiten dudan. Bai? Eta gero... Eta luzatu zen. Gabonetara iritzen izanean, moskortu nizanean. Bueno. Urte bete egin nuenean, ja zanun. Ja está, ospatzea. Eta zan ziren, urrengo urtean ere, bai. Sinistu gabe jarraitzen nuen, peneta. Gero egia da, telebistaren oso gauza pitxia da. Osea, gertatu arte ez dakizu zer den. Baina gero kalean ikusten zunean, jendea, deitzen dizula, batzuk kriston iraina gota. Claro, gaina pertsonaia. Ja kuadriak esaten zunean, ez zurekin ezin da zagarrotegira joan. Ja gauza horiek azten dianian horrela. Zer da. Baiz, eta ezin de, gertatu arte ez dakizu zer den. Ez dakizu zer den, eta taberna bat sartu, eta jende guztia idala begira. Eta inoiz ez gertatu. Horregatik esaten dut telebistarena, osea, istribu bat. Egia esan pila bat ikasi nun. Oso gustora agunitzen lankideekin, gehienekin, bai, oso gustora. Baina ni hasi nintzanean adibidez, zurekin. Bai, norekin. Zurekin, eta... Aintzan eta guk ere... Hori da. Seme alabak, Juanes.
Eta orain infamatua den Aitziarrekin. Itziar Ituñorekin, bidea ze jende geuden. Bai. Eta bai, eta izan zen, kriston esperientzia, bai, baina, ez dakit, nina jago eta Antzerkia. Eta gero, sinema egin dut oso gutxi, ezin dut ez da, izan dira, hauza, sinema bai ikusatuko lizaidakela ikastea, bai, oian denbora gehiago edo jubilatzen dezenean edo gehiago, bai, sinemari, eta nik uste dut, berak, gaina hoian, trajektoria gehiago dauka hor, eta segurazki ados egongo da. Bai telebistak, bai sinemak eta bai antzerkiak ematen dute gauza bera dela, baina oso ezberdinak dira. Bai, guztiz. Bai. Eta bakoitza behar ditu bere kodigoak. Eta kodigoak behar dira. Eta bezala, hartin itzala, telebistan antzerkia egiten, eta erbente soinuko egiten bat, esan zen, badakizu mikrofono badezula. Bai. Eta du behar badezu antzerkia egiteko energia 10, telebistan behar dituzu 6. Eta zineman 3 edo 2. Baina kodigoiek, adibes, berak gehiago dakila horri buruz, kodigoiek ikasi egiten dira. Ez da, ni oso aktore naiz ona antzerkian, eta joango niz zinemara, eta aktore nahi izango naiz. Ez. Hor ere bai, beharko duzu, trajektoria bat, eta ikasi. Bai, hori egia da, bakoitzari berea, ez? Bai. Esaldi guztu dozei lehenago esan duena Joserrak esan du. Oso gustora egon nintzen lankideekin, gehienekin. Ui, lapurtuko diot tartekanik ere saiontan esateko. Oso gustora ez, broma da, ni guztiekin. A ber, hemen gure izarra eta... Eta gure bilons. Bai, izan da erdi inkonstientea, baina... Baina esan dezu nire datu nahi zer. Baina, bai. Bai, guztiz inkonstientea ez da izan. Azpimarratzen dez, bai. Ez da istripoa izan. Ez da istripoa izan, hori da. Bueno, gehienekin. Nik horti jarraituko nuke baino ez dugu jarraituko. Hau ere esan zenuen bere momentuan. Eta uste dut izan zela Errefusa estrenatu eta inguru hortan xepetarekin egin zenuen lan hori. Nik ez ditut erantzunak ematen, galderak egiten ditut. Lan honekin ez dakit hori nahi zenuen, eta antzerkiak ere hori beharko luke helburu, galderak planteatzea? Nik uste baietz. Bai. Bai. Eta gustoko ditudan filmek hori uste egiten dutela niretzat. Erantzunak eman baino gehiago hausnarketarako bultzatu eta bai, eta orain aipatu dezula, lehen esan dizun bezala, Tomasek eman dit niri bizitza. Tomasek eman dit. Eta gero, beti neukan hor, beti neukan zerbait pendiente, ez? Nahi nula profesional bezala, aktore bezala, zerbait pendiente. Eta orduan sartu nintzen abentura batean deitzen zala Errefusa. Errefusa izan zen lan bat, egin nuen lani bakarrik, nik egin nun gidoia, nik egin nun musika, beste saxofonista batekin, baina nik esan nion zer jo behar zuen. Bai, jakin gabe, nik egin pistan estrena, nik egiten ditun pertsonai guztiak, eta egiten ditun bat baino gehiago, eta batzutan elkarrizketa zeudenean, nik egiten ditun 2 pertsonai pentsan nun sartu nintzen. Eta gero, Errefusak hitz egiten zuen atezatekoari buruz, eta Gipuzkoan suposatu izan zuen horri buruz. Beraz, sartu nintzen. Aventura totala. Aventura batean, izugarria. Dena den, hor sentitu nintzen inoiz baino sortzaileago, bai, zer eta impotente izan zen bidaiari. Total, estrenatu nula, jende hau inguruan oso gustora, eta gero hasi zian salmentak. Eta hor hasi zian, programatzaile batzuk esaten, aizu, niri pila bat gustatu zait, baina nire udaletxera ezin zaitut eraman. Hor ja. Eta izan zen
impresionantea. Buah. Eta egin itun, 5 emanaldi. Eta kriston galera ekonomikoa, baina oso arronago, guztitaz. Baina konturatu nintzen, benetan zensura existitzen dela. Ez zensura horrela agian esplizitoa, baina bai nik hau ezin diote kulturako, nire udaletxeko kulturako Zinegotziari, nire politikariari hau. Ez? Bueno, denok dakigu ze suposatu zuen hori, erraustegia, eta horrela Gipuzkoan, herrietan, eta zezatik eta gonzan, eta hori dena. Are, gehiago, ni saiatu nintzen, ikuspuntu ezberdinetik, eta baina bai, izan zen, kriston, Aipatu duzu bakarkako abentura ura bakarrik aritzeko, bakarrik sortu eta ez dakit, gogoa mantendu duzu bakarrik aritzeko, Xepeta konpainerekin Modesto kapitaina sortu du dela gutxi. Eta egin bakarrik, ipuin kontaketa moduan, nondik nora eta noiz erabaki zenuen hortik aritzea? Bai, baina hau da divertimentu bat. Eta beste guztiare, bai. Beste guztiare, bai, baina batzu ditu, nola da, daños colaterales. Ez, kasu honetan, azken aventura izan da, eta oso polita izan da. Modesto kapitaina da kapitain zar bat, ja jubilatua, marinela izan dakoa, eta kontatzen du orain txalupa txiki bat daukala, eta joaten dela itxasora, txipiroiak eta harrapatzea, eta etortzen zaio txori bat, esanez, Terranoban ezagutu zuen balea, azken balea dela. Eta beste guztiak desagertzen nahi dira. Bai? Baina hori kontatzen du, lehen da bizi egin dut, jantzi den Modesto ni nahi nuen bezala. Osa, jantzi bai arropaz, eta jantzi ahotsaz, eta bai? Eta niretzat erakargarriena hori da, Modesto nola kontatzen duen, gero aditut gauzak, ez? Eta daukat nire itxasoa eramaten dut maleta batean, baina benetako itxasoa, urarekin. Nire txalupa, bai, da vaporesko txalupa bat, horrela kandela batekin bakarrik ibiltzen den, eta ume txiki asko guztaren zaiena. Eta da 40 minutuko harribitxi bat, horrela. Ez dakit definitzen ipuin kontaketa dan, antzerkia den, eta denetatik dauka, mezu ekologista batekin horrela. Eta justo otsaian estrenatu nun, eta martxoan eto izan, somorron askagarria. Eta orain dagoela pixka bat geldirik, baina berriro, baina hori harribitxi bada. Baina ikuskizunen bat badago itxita dagoeneko. Bai, daukate aieten, baina apirilean, apiriletik aurrera, beste bat getxon, eta pentsatzen hasiko dara mugitzen. Bai. Politik ere eraman nahi dut itxasoa maleta. Bai, eramaten du bere maleta, eta hor dauka bere itxasoa. Neri amaitzeko gustatuko litzake azken galderatxo bat egitea, Joxerra, aipatu dugu zurrela antzerki eskola, antzerkiak zuretzat zer esan nahi duen. Pixkat, antzerki eskola honetan adibidez orduz kanpo izaten dira ekintza hauek. Uste duzu antzerkiak hezkuntza arautuan egon beharko lukeela, zer eskaini izango lieke horrek umei? Bai eta bai. Eta antzerkiak umeari bere formakuntzan ematen diona nik dena positiboa ikusten dut, eta beste arlotan jendea eztabaidatzen ez duenean, jende guztiak ikusten du kirola beharrezkoa da. Musika beharrezkoa da. Baina nik ajoi horretan zertzen dut antzerkiare, bai? Eta badaude antzerkiak ematen ditun gauza pilo bat kirolak ematen duna, elkarrekin egin. Hasi bestearekin batera, bestea respetatzen, talde lana, gauza horiek antzerkien ere jorratzen dira.
Eta areiago gero antzerkiak jorratzen du desinibizioa, segurtasuna, zure burua ezagutzea. Nik uste dut eta pentsatzen dut nazio aurreratu honetan hori horrela egongo dala eta beti hemen ibiliko gehala atzetik. Baina ez tan oso atzetik izaten eta pixkanaka konturatzen diren ere, ezta? Bai. Cesaria Eboraren Sodade kantonekin agurtuko dugu, bai Jose Rafa Txado eta bai gaurko gure saioa 2011 garren urtean gaurko egunez hiltzen Cesaria Ebora saioa ziren eta arekin agurtuko dugu saioa. Jose Rafa Txado eskerrak da hori bai. Mila esker, Jose Rafa. Eta nahi duzun artilean azurtare jerartez eta ikusiko. Hori da! Bueno, akaso bisitaren baten dizu. Bazkaltzera bafaltzera turtek ez? Bai. Eta tangoa dantzatuko deu. Guau! Bueno, urduritzen hasi naiz. Yuri, bihar arte. Bihar arte. Agur. Eta entzulari remizker horbestaren izateatik, naiz irratian, biren kafearen 115 amaitu da. Nostalgia puntu bat ez agurtuko dugu, Sodadez. Saudades, minha terra sem enclave. Saudades, minha terra sem enclave. Saudades, minha terra. Keep calm and bigarren kafea.